maratoia abian jartzen dugu, badatorregun handia eta bitartean gustura hartuko ditugu, nahi izan eskero zuen ekarpenak maratoirako esklerosi, anizkoitza ikertu behar dugu, bertara bideratuko da bildutako diru guztia, eta eskerrik asko, parte hartzen ari zareten guztiei gure partetik. Egin ekarpenak orduan, gustura hartuko ditugu ta. Larraitz Itxaso, ze moduz, neskak? Ba, oso ondo. Ba, oso ondo, gero eta hobeto ez ezati erren. Hori da. 6. saioa, 1.005 euro zuen markagailuan. Larraitz, badau, gogue, aurrera jarraitzeko? Bai. Indarra badau? Bai. Energia? Ikusten da, ongi etorri. Ainara eta Peio bezalde, 3. saioa gurean, eta dagoeneko diru pixka bat ere lortuta, 227 euro eskuratu dituzue, Ainarak barkatu baietz buruarekin, horrek esan nahi du, animoz eta gora zoaztela zuek ere? Zorte izan dugu, osake, a ver. Zortea bakarrik? Eta jakintza bai. Hori bai. Jakintza ere bai. Iluzen bietatik behar da. Zortea bai, jakintza ere bai. Bertxotan bezala, ez da? Bai. Zorteri baukazu bertxotan? Gutxi. Gutxi. Jakintza? Gutxi ere bai. Bueno, mi iluzen hobet orduan. Animo bai zorte hon. Itxasainoa ze moduz? Ondo. Ondo, ongi etorri. Etorri barriak, Itxaso lankideak zarete. Bai. Non lanien? Urume euskaltegian. Begira, brandina ere ondo zainduta, kamiseta, oso ondo. Ainoa, nola animatu zarete, etortzera? Ba, Itxasok zakan asmoa etortzekoa, eta lagun batekin torri bertzulez egizuetan nahi hor gehatu zinola pixka batzea. Arantzatxoa. Eta bapatin kurtso hasieran, santzin, jo, ba, azkenin bikotiak kale indit, eta esan nion, ba, ni animatuko nazukin, bitza bikotia osatzea. Ez egin, bintzat, zeo zeitea. Olako lankide lagunekin, Itxaso? Bai. Infinitura eta buelta. Bai, ozen lekuta. Ongi etorri, neskak. Bueno, bazuek ere abisatu, lankide lagun bikote edon hori. Mi iluze, astera doa! Lankideak ere akaso ikusiko dutelako elkarrekin. Bai. Lanera joan, gero etxera eta afaltzeko. Berriz ere geratuko gara, igual nagusia bere lankideekin. Ez, bai, komentatu. Komentatu bai, WhatsApp bidez. Guk komentatzen du WhatsApp bidez. Oski, zer esaten dugu? Iluze. Ez izango izango. Ez, ezin da publikatu. Ezin da publikatu. Noiz bai, akaso argitaratuko da hori guztia. Zopolita. Bueno, neskak, azte parea gure lehenengo proba. Bai. Nordu maira. Hartu leko mesedez, kirolaren historioan garrantzitsuak izan diren kirolariak alde batetik, Larraitzeri hartzen dorlako gorpegi bat, begiak zabal-zabalik, ze disiplinatan egin ziren ezagun, zer egiten zuten, ze kirol egiten zuten, asmatu beharko. Guazten denpora. Javier Sotomayor. Gorako jauzia. Osondo. Abebe Bikila. Ba, maratoia. Osondo. Nadia Comaneci. Gimnastia artistikoa. Tadahiro Nomura. Ba, judoa. Osondo. Birgit Fischer. Piragua. Aupa. Eta Kati Ledeki. Igeriketa. Aupa. Zakitze arpegi jarri duen asean Larraitzeko, baina ez dator bat, gero markagailuarekin, Batzuk zuzen erantzun ditugu, ja bagenek izkielako, beste batzuk esan dugu, ba, hau izango da akaso? Eta hori ere sartu dira, Abebe Bikila, ba, maratoian, bai horixe, olimpiar domina irabazi zuen lehen atleta afrikarra baita bera, Nadia Comaneci, gimnasta artistiko, ba, famatua, 10koa lortu zuen, lehen bizikoa bera, Tadahiro Nomura judoan, Katie Ledeki igeriketan, 15 urterekin irabazi zuen lehen urrezko domina berak, Javier Sotomayor, 20. mende bukaerako izarrik handienetako bat gorako jauzian, eta Birgit Fischer piraguan guzira 12 domina olimpiko irabazi dituena, eta zuek domina ez dakit, baina 60 puntu bai, oso ondo. Ondo. Kubatarra, Sotomayor, jakin dugu, Larraitzek eta biok, nori buruz ari ginen. Mutil guapue. Bai. Zesango diogu. Gainera, Altue be bai. Altue. Olimpikoki guapue. Olimpikoa, erto. Kirolarekin jarraituko dugu? Ainara, Peio, bazarete? Kirolari, zale, jarraitzaile... Zeo ze bai. Zeo ze bai. Baina nabera. Bazu ez? Bai. Badue. Ainara lekura. Peio, kirolariak alde batetik nonguek diren, zerrialdetakoak diren, lotu beharko. Sorte hon, guazten denpora. Michael Phelps. AEB-ak. Osondo. Garbine Muguruza. Venezuela. Osondo. Roger Federer. Suiza. Pelé. Brasil. Katarina Witt. Alemania. Caster Semenya. Aupa. Hau da, hau. Hala. Lehiakide olimpikoak. Ya está.
Taula hartu eta goiti bera osatu. Pelé, mitikoa, Brasilgo futbol jokalaria. Michael Phelps, segulako izarrago ere, estatu batuetan Baltimoren jaioa. Roger Federer, suitzarra, erretiro hartu berri duen tenislaria. Garbiñe Muguruza, Venezuelan jaiozen aita aztoitiarra duen arren. Caster Semenya, Hegoafrikako atleta cisgenero intersexuala, 3 aldiz izan da munduko txapelduna bera 800 metrotan, eta Katarina Witt, taula osatzeko, Alemaniako izotz gaineko patinaje artistikoko izarra. Eta zuek ere izar, izotz gainean patinatzen, 60 puntu! Oso no! Kaso, Ainhoa, legitu beharko gara, hemen lehiakide gogorrak ditugu. Aurkari, nordu maira? Ainhoa, hartu leko mesedez. Bueno, nazio artean ezagunak diren kirol probak alde batetik, itxaso loturak egin beharko, ze kirol motarekin lotzen ditugun leku horiek. Ia zer diran. Guazten, denpara. Bidmar Mile. Tenisa. Ez? 6 nazioen torneoa. Igeriketa. Ez. Monakoko sari nagusia. Txirrindularitza. Kontuz. Hiruagats. Ultraman. Igeriketa. Oi! Hartu lekuen, Ainhoa mesedez. Bereziki, kirol zaleak ez gara itxaso? Bai, baina justu hauek ez. Ja, bueno, gero askotan erreparatzea izaten da aukera guztiei Bai, esaterako. giroa eta zegoen, txirrindularitza hasteko. Txirrindularitzarekin lotuko genuke, hori bai, claro. Kentzen joateko aukerak. Bukau da gero errazago ikusten dena ere, giroa txirrindularitzarekin ultraman eta triatloia, 3 egun irauten dituen, 515 kilometroko lasterketa, segulakoa. Midmar Mile izeneko igeriketa proba, Hego Afrikan egiten dena, Roland Garros teniseko txapelketa entzutetxua noski, 6 nazioen torneoa errugbian, eta Monakoko sari nagusia bat formulan. Eta 0 formula zuek, punturi bat ere ez. Ez de pena, hartu dugun danok. Bai. Ez da pasaten ezer. Ba. Hasi baino eskar egin. Besteak beste, orain, izilik proba dagoelako, eta hemen penek ez dagoate bat ere lekurik, hemen dena da festa, eta dena ospakizuna, itxaso bera ere, desiatzen dagoelako, maitxo leku hartu, eta imintzioka azteko, ea bat zer gertatzen den. Lau kontzeptuak hortxe, hau ba itxaso. Ala, egurra, denbora. Gitarra bat? Hasi eta... Ai, barkatu. Aukeratu bat, hori da. Ai, berriro zibinaz. Hortxe. Ja. Berengeni, Bai. Bai, bai. Bueno. Gaztelu bat? Dorrea? Ondo, bero. Areizko gaztelua? Arrezia? Bai. Kain. Oso ondo. Ea, imintzioka. Kantau? Otxotea? Abesbatza? Gospela? Bai. Superman? Superheroia? Oso ondo. Aupa. Sekulakoa. Eta estatu batetan festa bat, otxote batekin, imaginatu, ze kontrastea batean, superheroiak aipatuta, zuen superboterea izilik proban aritzea, Oso ondo. parekorik hauek, Oso ondo iken daue. Ikaragarri. 80 puntu, hau pasuek. Mundial! Bai, zentxa, Pasagara, gitarra bat ikustetik Alberginia ikustera. Hau da, hau. Ainara eta Peio, beste ingo bagenu? Demora gehiagik galdu gabe, ez gaude hortarakota. Lau kontzeptuak asmate ditugu. Demora! A ber, aukeratu? Imintzioka da hori, Ai, barkatu. Imintzioka. Hori bai, arraztekoa da. Masamurtua. Oso ondo. Peio. Beste marrazki bat. Zer da hori, Peio? Bela. Ez? Bueno, ondo. Faroa. Kanpin den da. Kanpina, akanpatu. Toldua. Aldatzeko aukera dago. Ea, imintzioka. Lo egin. Sabana. Izara. Bai, maindirea. Oso ondo.
Zarak, ederto. Korrikatu. Ez, Irakurri ondo. Imintzioka, zer da? Kronometroa. Ah, hori. Danborra. Maraka, salsa. Bai, maraka! Hartu leku bainara! Ondo! Marka hautsi dugu marakekin, baina oso ondo. Eta zenbat ideia on kolpean, Ainara. Ikusi dut, atletismo froga bat, denak marakekin. Bai. Eta hori da probaren parte, jo, oso polita, Iru, oso ondo, 60 puntu! Horregarri. Zago izuen gauza bat. Roma asko egiten delako maraka gora eta bera. Oso zaila maraka jotzea, Bueno, oso zaila. Oso zaila. Probatu duzu? Marakak! Hombre, marakak ondo jotzea. Maracaibo, karo. Bai. Guantanamo tiene un son. Bai. Baina ondo jotzea zen. Bai, ekarri nahi zunien. Ekarriko? Ekarri. Maraka Bueno, txaletxa. maraka, Egingo dugu. jotzige. Oso zaila da, benetan. Bitartean, itxasota Ainoa, maraka jotzen ondo? Ez. Ez da hori proba honetan egin barrekoa, lasai beraz. Imintziokan hor jarriko dugu. Hau, Ainoa, oso ondo hartu lekua. Eta ea ba, Lauak asmatu behar ditugu, punturik ez daukagu momentuz, markagailuan. Ea lehenbizikoak lortze ditugun. Hortxe kontzeptuak, denbora. Oinez ibili, igo, hartu, mendila, gailurra. Bai, Gailurra oso ondo. oso ondo. Banda bat. Judo, karate. Eta bero? Zinta bat. Kung fu. Karate, judo, ez dakit. Aldau. Bueno, hortxe gabiz bero, Ia marrazkia? Proiektoria. Antena. Oso ondo. Etxia. Atarila. Zer dago hor? Tendederia. Tendererua, ez dakit. A ber, Sondo? zer da hori? Ez dakit. A ber. Ez dakit, telatua. Kung fu. Ostra, ez dakit. Taekwondo. Ez dakit. Lucha libre. Baten bat da? Zorri Ainoa. Ninja bat. Ninja. Ninja. Nola egin? Hasi nintzen garai batean, ninja ikastaro bat egiten. Gurasoekin bizi nizenean, parrandatik bueltan etxera iritsi alizateko horrela. Isil izinik. Enuen aprobatu. Ja. Eta gurasoak esaten ziren aldiro. Ure, dramak. Zue. Bi, ondo da uneskak, 40 puntu! Hobe, egia, ninja on bat, etxera noiz iristen den, ez zara jabetzen, Baina handi zeiz ezara zu. Hori ere Ninja on bat esaten izateko, zidaten, zapaldu, pum, pum! Atetik sartu nintzen bezala esan zidaten. Zu, nahiko lan izango duzu, dena dela. Itxaskutuak, Larraitz eta Itxaso zeuekin hasiko gara, aurretik, momentuz, ia, abantaila mantentzen dugun, nordo maira. Neu. Hartu leku Larraitz, mesedez. Eta ia tiki-taka, edertu egiten duzuen jolasau betiko moduen, sorte honeskak, guazten denpora. Kirolean, Domina. praktikatu, Kirolaria. astean, Entrenamendua. Osondo. Zoragarri. ama, Aita. umea, Semea. lotu, Silborra. Osondo. kirola, Atletismoa. pelota, Sexta. bestea, Pala. sexta, Frontoia. paso. Vale. Tenedorea, Goiara. Osondo. Itxaso, erremontea gero etorri da. Puntea, hori falta izan zaigulako. Akordau jate gero. Baina oso gertu, Eta ordurako 3 saskiratu ditugu, 60 puntu beraz. Zumeran. Osondo. Ainara eta Peio, nordu maira. Inoa. Hartu leku Peio mesedez, eta ia, hortxe eskutatuta ditugun hitzak asmatzeko gai garen alik eta gehien, asko zobeto. Guazen denpora. Jateko. Platera. Borobila. Donutxa. Estatu Batuetan.
Bagel, ezakit. Aragia, Hamburguesa. Ondo? Vale. euria, Euritakoa. gutxi, Lehorra. euria, Xirimiria. Oso ondo. Gain. bizitzeko, Airea. lekua, Mundua. etxea, Bizitokia. eraikinean, Pisua. bestea, Apartamentua. Bai, oso ondo. Ondo. Apartamentua! Eta etzen errazena ere, Azken segunduan sartu da. Bai, ze ondo Ainara, ze poeta, bizitzeko airea, mundua. Beste bide batzuk Zadia, hartu oso ditugu. ondo. Bizitzeko apartamentu bat ere behar izaten da, oso ondo. 60 puntu, bikote! Itxaso eta Ainoa puntuak behar ditugu, itzeskutuak asmatzeko meni, nordu maira. Ni berreo. Hartu lekue. Ainoa, mesedez, ez dakit itxaso ibili zareten, jolas egiten. Euskaltekin zerbait ibiliga. Ah, Zer ariketa zerbait? ona. Bai, pasilloan. Ariketa hona da, Bai. Ederto, ea sortia dauen, guazten, denpora. Gimnasia. Soinketa. Sinonimoa da, Sinonimoa, bai. zu balio, prengoa. Saltxa. Kurri. Gorrilla. Pikantia. Ez. Barbakoa. Mayonesa. Ketchup. Vale, Gain. Janaria. Edaria. Lehenengo platera. bi berba. Biz dira. Animalia. Gatua. Itxasua. Foka. Aleta. Balia. Bestia. Izurdea. Oso ondo. Oso. Paso. Mundua. Lehenengo platera biz esan ditugulako. Bai, Babarruna bai. zen da, segurenik iritsiko ginen horra. Bai. Baina izurde ere lortu dugu, eta horrekin bi zuzen erantzun da. 40 puntu! No. Ondo! Markagailuak nola dauden ikusiko dugu, arrasaten 200 puntu bildu dituzte Larraitzek eta Itxasok, Barainan erronkari 180 puntu bildu dituzte Ainorak eta Peiok, Itxasok eta Ainoak Usurbil Oiartzunen 80. Triboren berbak, datoz, lehenengo panela, seguntzat, Larraitz, Itxaso, erabaki horrak izan daitezken berbak. Guazten, denpora. Ergela, Burumea. alai pozik nabarni zen. Alai posik. Zapa-zapa. Eskutaketan, legazpin. Kuriketan. Jipoi handi hartu. Lepo bete hartu. Umeak gurasoen lepoan eramatea larrabetzun. Arrekilili. Okikibuna. Boneta, hegoaldean. Zer parkatu? Boneta. Boneta. Boneta, hegoaldean. Boneta. Txapela. Raketxa, Kakola. aupa. Entzumen arazoak ere izan ditugulako tartea, baina ez da hori oztopo izan boneta kentzeko moduko erakustaldia. 100 puntu zuentzat! Oso ondo. Lortu dute sailkapena, beste bitaldien artien egongo da koska. Ainara, Peio, guazen. Denpora. Ziburua, zabua, arruazun. Txintxilina. Nagia, alferra, ultzaman. Zambela. Trauskila, arlotea. Kalamastra. Nahasi, burtsoratu Bizkaian. Apiztu. Ziburua, zabua, arruazun. txintxilina, Nagia, alferra, ultzaman. zambela, Trauskila, arlotea. kalamastra, Nahasi, burtsoratu Bizkaian. kokorrotu, Arritu, zean urin. apiztu, Itxaso? Ziburua, zabua, arruazun. Txintxilina. Nagia, alferra, Zambela. ultzaman. Eta zintzilik dira puntuak ere alde batera eta bestera, triboren berbetan ezinbestekoa, erreboteak segulako garrantzia duenez, Itxasok bi zuzen erantzun da, 20 puntu! Eta abiatzeko neskak, zegoen lekuetik abiatuko gara, eutxizkero, aurrera. Guazen, Itxaso, denpora. Masturbatu, balmazean. Makukajo. Inozoa, ziburun.
Saskarra. Masturbatu balmasedan. Makuka jo. Inozoa, ziburun. Bantaria. Arraitz, Masturbatu balmasedan. Makuka jo. Inozoa, ziburun. Purtzu pilatua. Masturbatu balmasedan. Makuka jo. Inozoa, ziburun. Destarta. Ainara, Masturbatu balmasedan. Makuka jo. Inozoa, ziburun. Emutxa. Masturbatu balmasedan. Makuka jo. Inozoa, ziburun. Saskarra. itxaso? Masturbatu balmasedan. Makuka jo. Inozoa, ziburun. Gaitza! Ezin iritsi, argi geratu zaigu balmasedan. Makuka jo, badakigu zer Makuka jo, den. zer da. Eta errebotean bat zuzen erantzun da, 10 puntu zuentzat. Markagailuak, 300 puntu, Larraitz itxaso zuen markagailuan. Ainara Peio, 180 puntu, 110 itxasok eta Ainoak. Eta honen beste itxaso eta Ainoa Usurbil eta Oiartzun bukatu dela, milu zen, abentura laburra izan da. Bai, entrenatuko dugu eta bueltatuko geha. Oida, begira, oida. ez da espiritu txarra hori, Ez. Bitartean ez dakit eta aprobetxatu duzue Euskaltegiko kamisetak eta ekarri, mezuren bat helarazi nahiko bazeniete Euskaltegiko kideei. Bueno, ba etortzeko behaieke. Begira, Oida. testigua helarazi beraiei, datozela, kamiseta jantzita beraiek ere nahiko balute. Bai. Eta Eskerrik asko sekulako neskak, komunitatea. etortziarren. Mila esker, Ezin da esan ezer, ilusen. Ezin da esan ezer. Marakak, bitu. Zaila dela edo marakak. Esan dugu zaila dela jotzea. Relazirik. Begira, Ia, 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 ni maraka jotzen hasi eta publikoak erritmo hartzen duen. A ber. Ondo? Ea, iazki? Ia, zazpiki egiteko gai? Ea, ondo. Nora guet zazpikian? Erromara. Parentesi txiki bat. Vale. Eta gero zure maraka. Itxaron. Izan zara... Volare. Parkatu. Ez da erraza, Txalo bero den. Baina, esan nahi dut. Argi geratu da, erraza. Ez da. Erraza Vale, ez dela. arrazoi, vale. Erraza da erromara joatea. Izan zara sekula? Bai, ze Hiri hiri ederra, polita, bai. zoragarria. Bueno, gainera, orain, Erroma, euskaraz ere bizitatu dezakezu. Euskarazko turrak eskaintzen dituelako Luca Ricci, gure lagunak. Ze ona. Gu Erroman izan ginen ere, berarekin topo egiteko aukera izan genuen. Luca Riccik euskarazko turrak antolatzen ditu, bera erromatarra da, baina euskaraz hitz egiten du eta primeran hitz egin gainera, eta agurtxo bat ere bidali digu. Kaixo Miluzeok, Luka naiz. Erroma zain dakauzue. Gau. Beraz badakizue, Europa marrena hiriren bat bisitatzeko horrelako euskarazko turrik edo eskaintzen baduenik ezagutuko bazen dute, partekatu gurekin, eta... Ederra. Bolare, Erroma, arte, txala, Ba, erritmoa. ondo, bai. Zeretik hasiko gara, bigarren fasera zailkatuta. Larraitz itxaso finalera iritsita, marakak zeuentzat. Venga. Ainara Peio bestorren beste, finalera iristen dena marakak eurentzat. Fenomeno. Vale, jolazteko prest eurepe, vale. Maraki atxeden pixka bat emango diogu orain. Bai. Definizioak datozelako, nahiko lalitzaten dugu definizioak denak ondo iragurtzen eta definizioak osatzen. Larraitz itxaso, zuen txanda orain. Biok prest, goazen denbora. Haurdun zaudenean egiten dizuten froga. Ekografia. Osondo, ikusi, entzun edo sentitu ditugun gauzak gogoan gordetzeko ahalmena, Memoria... edo, Sentitu, ez dakit. za memoria, Gogorapena, ez dakit. antzeko bat, ene bukaera nor, Ja. oroimena, Oroimena. sua pizteko balio duen zotza. Sua pizteko? Bai, Jesus, pospoloa. Pospoloa. Zerbaiten aurkako jarrera erakusteko lanuztea. Greba. Bai, emakumez mintzatuz liraina. Lerdena. Antzekoa? Ui, lerdena ez... Liraina edo, Ederra? Ez, beste bada, pertsenta. COVID-19ak sortu duena, Wow. zer egin du? Pandemia. Hori bai, oso ondo. Eta denbora. Lau, berrogei puntu, hau esan. Ainara eta Peio, zuek ere zuen soka, pixka bat luzatuko bazen dute, bakizu txandaka, Ainararen zat lehenbizikoa, Peioren zat urrengoa. Prest biok? Goazen ba, denbora. Barazkien zurtoina. Kirtena. Bai, janaria ahoan txikitu, Mastikatu... zaraz. Ostia daukazu? Txari... Ahoan daukazu? Aurkitu...
murtxikatu da. Berriz sortu. Bir sortu. Bikain, zerbaitetan jartzen den oharmena. Zerbaitetan, sekulako oharmena. Peio. Probatu, Peio. Atentzioa. Edo? Arreta. Tarte edo une hutsa. Atxedena? No. Ez, une hutsa? Une hutsa? Tarte... Ai... Begira, une hutsa? Utsunea? Ni lagundu nahian, une hutsa. Hortxe, bueno, zer da, birekin hogei puntu zuen markagailura, Ainara, Peio. Peio hori jartzen zio markak dantzan, definiziotan, Aur, bai. Bai, Hieroglifikoetan zer pasatzen den? Larraitz itxaso? Venga, a ver, ba. Zeuekin hasi, 3 hieroglifiko ditugu prest, eta lehenengoa da dator, denpora. Zergaitik geratu da autoa? Hori da? Pau. Gasolina gutxi. Gasolina. Bai. Gasolina eta gutxi, gasolina gutxi. Larraizek azaldu dioia itxasori. Ezke hau ikusten dut eta bestea. Ondo. Gustatzen zazizu, Larraiz, hieroglifikoak? Jo, bai, sumoruen ondo urteten da bien Bai, bai, bestela ez. Bestela ez. Bigarrena, ia zer kontatzen duen honek, denpora. Non, erosi duzu, jertxea? Iriak eta Velázquezek Baina atuna da Nueva York, eh? ez? Atun. Atun bai, baderantzunen zati. Ze ikusten da? New York tun. Ez. Zer da? Iritun. Ez. Biriatun. Bai, oso ondo. Erto. Orokorrien, bi hiri ikusten dituen, bi hiri eta Cervantesek atun. Biriatun. Martxa honetan hirurak, eta hirurak asmatu ezkero. Baina bageneukan guk miluzeko lantaldin biriatun... Bai. Biriatuko bat. Baino gehiago. Bai, pasaude batzuk. Bai, batzuk. Hirurak asmatu ezkero maraka joz ospatuko dugu. Bale? Erne, beraz. Hirugarren hieroglifikoa da, dator, denpora. Hori da? Horko hori da. Nire? Parisarra. Ez? Zer da bekoa? Hori arra, eh? Bai, arra, baderantzunen zati. Ibai arra. Azenarra. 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 Azena, Paris, Alde derra. Zena ibaia Parisen zenarra. Ondo. Eta zer den, hiru hieroglifikoak asmatuta, zenak agintzen digu guri. Maraka jotzen astea. Lauro gita hartutu bikotea! Ja, bere zaila bada bi eskutara jotzea. Bueno, ondo. Denetik egiteko gaude mengu. Zalantzari. Bueno, zenarrei eskuminak. Danari. Ainara, Peio, ez terren beste? Bai, marakak jotzea nahi duzue. Bai, ere Zuen arrakasta ospatzeko. Ea ba. Bale, lehenengo hieroglifiko dator, denpora. Tomate saltsa daukazu. Bobotean. Ez dela batera? Tean bibo. Ez? Bibotean. Ai, oso ondo! Oso ondo! Bobotean, bibo, ikusten genituen tean, oso ondo. Eta deskribatu du eguneroko arazo bat, jende askorena. Bibotearen ganako apustu egin dugunok eta estetikoki igual ondo, higienearen aldetik, zailtzen du pizka bat. Ez, kontu euki, pure esaten hasi eta gero pasa. Bai, baina pasa, baina... Musu zapia badezpada, pasa. Baina gero hor geratzen da... Ja, bai, biboti gaur. Gero dutxatu egin marra dago. Hori beti. Bueno, hori pure esan da. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Mendi gainetik datoz. Bai, la baderantzunen zati. Semaforo. Iano. Lainoa. Lainoan. Lainoak. Lainoak, hori bai. Bai. La nota la eta oak. Ikusten genituen, lainoak. Eta zuen erantzuna ere heldu zaigu ia laino artetik. Zerete oso barrurak, lainoak. Ondo. Bota, ondo ari zarete, Oso ondo. Hirugarren hieroglifikoa, guazen, denpora. Beti laguntzeko prest. Letxuga. Zer da, Fa, bai. tik, tak, fatak. Fatak, bai. Kolfatak, ez, letxu. Beti laguntzeko prest. Zer da hori? Kola, ez. Ez, zer da? Fatak. Fatak? Asa bat. Asak. Asa, fa, nota, tak. Tik, tak, asa, fatak. Beti laguntzeko prest. Zafatak.
Eta begira, maraka ere triste, Bueno, bai, bi ondo daude bai, baina... Venga, bi. Xo, horrela. Venga. Bueno, ondo dago, 60 puntu, 60 puntu. Ondo. Bai. Ba, zerbait, oso ondo. Zaldi biurriak orain, Larraitz eta Itxaso, diote, bai? Zentzumen guztiak ondo zorroztuta, biok ere prest, guazen bat, denbora. Politenak. Ez? Urrunekoak. Urrunekoak. Edo gertukoak. Edo gertukoak. Izan Izan daitezke. Politenak. Ez. Udazkenekoak. Izan, baina politenak politenak, dira udazkenekoak. Udazkenekoak. Ez, politenak. Baina udazkenekoak dira. Udazkenekoak dira, hori bai. Vale, bai. Ordena, barkatu, Duen ordena ere egokia zelako, baina behar dugu hemen daukaguna. Azkenean, ondo antolatu dugu. Ea bokalekin, zeilazki. Bai, parkatu, zeure bururi berbetan. Bai, ari nahi. Zeureri. Zentratzeko pizka bat. Ikusten dut hemen marakak eta nahi dut, jo. Ja. Despistatu nago. Kendu paretik. Kendu, kaka. Bokalak, orai bai. Ados? Denbora, guatzen. Pa... Ez da pa, aurretik bokal bat. Aurretik bokal bat. Iparraldetik. Ez da i. Ie. Ez da o, ei, Aparretatik. O bai, o. Oporretatik bueltan. Oporretatik bueltan. Nahiko lan izango duzu. Honek antolatzen. Ez da o. Oiek. Ez da o. Hauek antolatzen. Aiek. Aiek antolatzen. Entzun, pista, gogoan hartu. Aiek. Hori behar genuelako. Vale. Gertu, dena den. Bai, ondo. Ea hirugarrena oso osorik antolatzen dugun. Denbora. Bilatzen, Ez. sozialetan, Ez. albunetan, Egun. Ez. Zare. Ez. Gaur egun. Ez. lehen, Lehen. Albumetan. Albumetan. Pilatzen ziren. Ez. Albumetan. jasotzen, Jasotzen. ziren, Arren. gaur egun, Gaur egun, sare sare sozialetan. Dira. pilatzen dira. Pilatzen dira. Hau, paneskak. Pilatzen dira, Ondo. Dira. Arrasta osonak eta esmatzen badi. Bai, Bikain. bai. Eta badara bilte zerbait buruan. Ikusiko dugu, laugarren pistak ere argituko du zerbait eta. Biok prest, guazen, demora. Eguna. Egunean zehar. Asko. Ateraz gero. Telefonoaren Telefonoaren memoria beteko zaizu. Beteko zaizu. Vale. Erto. Hiru asmatu eta 80 puntu, Larraitz, Itxaso. Urrunekoak edo gertukoak izan daitezke, baina politenak udazkenekoak dira. Lehen albunetan jasotzen ziren arren, gaur egun sare sozialetan pilatzen dira. Egunean zehar asko ateraz gero, telefonoaren memoria beteko zaizu. Zer da? Zeri buruz ari gara? Argazkiak. Argazkiak, ikus dezagon. Bai! Komodinan eskak, oso ondo. Zorra garri. Arek albunek. Ze ondo. Antolatu. Orain galdu egiten ditugu argazkiak. Hor dauz telefonuen, gero? Orain lainoan eta bar, eta gordeta. Lainoan orentzat. Ja. Euskalo. Ainara eta Peio, zuek umetako albumak eta? Baditugu, bai. Izango dituzue. Orain migiluzeko albuma osatzen ari zarete? Egin beharko, ez? Egin beharko duzue. Hortarako albumerako, ea lauak zuzen erantzun da. Pozik ateratzen zareten argazkian, biok prest. Guazen bat, denbora. Pilota, merkatuaretzan, Gonzalezek, Sebastian. Gonzalezek. Utsi, pilota, hauek. Merkaturatzen ditu. Eta... Pilota utzi eta gero. Pilota utzi eta gero, hori bai. Oso ondo! Kaskatuko duzu, favorez. Berezia konzentratzeko arazoa ditu dalako, ozenago. Ados? Oso ondo, enekien ikau. Ni bai. Bai, Rot, pero bueno. Xilik. Barkatu. Vale. Zela ies egingo diguta, ez da hori. Vale. Bokalak, orain. Ados? Guazen, denbora. Gerorako. Ezake? Ezaka? Gerrikoak. Ezake? Girorako. Ezaki? Ezaku? Gurerako. Go, eta beste bi bokal segidan. Go... Ezagoa? Ezagoe? Goi... Beste bokal? Goierriko. Goierrikoak. Goierrikoak dira... Goierrin. Geratu gara. Ea hortik aurrera egiten dugun. Zer, venga. Bai, hirugarren antolatzera. Guazen, denbora. Amaiurko. Errota. Bertan. Ez. Bisitatzen. Baduzu. Bertan. Dastatu. Al izango dituzu. Oso ondo.
Laugarrena falta da. Ondo, Ainara eta Peio pentsakor dauz. Asmatu, pentsakor. Ondo. Ea laugarrena. Guazen. Honak ere lagunduko duta. Lira. Denbora. Aurretik Ilara. Luze. Egin. Luzeak. Luzea. Egin beharko duzu. Auskalo. Ez da, aus. Eskola. Eta beste bokal bat. Eskola jabet. Eta beste bokal bat. Euskal. Euskal jai. Euskal jai baten. Bi. Zeo zer. 60 puntu zuen markagailura. Ainara eta Peio eta arrastuek diote. Sebastián Gonzálezek hauek merkaturatzen ditu pilota utzita gero. Amaiurko errota bizitatzen baduzu, bertan dastatu ala izango dituzu. Taloak. Zeri buruz ari gara? Taloak. Taloak. Ikus dezagun. Oso ondo! Komodina! Erto! Oso no! Ilara luzea egin beharko duzu euskal jai baten erosi nahi badituzu. Ondo? Eta Sebastián González izan zen gure gaxean gombiatu eta ekarri zigun paketetxo bana. Bai, Eta oso onak. Miluzen beba izan zen gombiatu pelotari tartien. Zuen ekarri, talorik ez zuen ekarri. Bueno, bera etorri izan, nahiko. Sokatira, polita datorrela, Larraitz eta Itxasok 220 puntutako modina, Ainarak eta Peiok 140 puntutako modina. Oso ondo! Ia zer gertatzen den, gero, sekretu bat kontako dizuet, hemen lehi egoten dalako bai, gero laguntxuek zari, Oso guatorra benak ere. Bai, oso ondo. Zorte hon, bi taldei, sokatira eragoaz. Ainara Peio, zeuekin hasiko gara. Sorte hon non, denpora askori galdu barik, gerantzuten dugun. Guazen, denpora. Zein materialetakoa da Bilboko Guggenheim kanpoaldetik? Metala. Titanioa. Teklatu batean izkien hilaretako erdiko zerrendan zein da lehenengo letra? Paso. A. Biztanleriaren zein egunekotik gora dakite euskara hauemako udalerrietan? Komodina. Eguneko 70 gora. Bueno, lehen erronda honetan erabili dugu, baina erabili egin behar da. 51 puntuk alde egin diutelako ordurako beste aldera. Geratu da denbora, aldean nabarmendu da, baina Larraitz eta Itxasorena da orain puntuei eusteko ardura. Neskak, guazen, zer da Pampos, Arantxa Urreta Bizkaiaren zergatik Pampos liburuko narratzailearen zat? Muñeka. Semea, zenbat begi ditu adar bakarrak? Bat. Bi, begiak, zen musika taldek irabazi zuen azken Gazteako berlehiaketa? Paso. Umami, zein barazkik uste zuten babesten zuela vampiroen gandik? Berakatzak. Bale. Eta puntuak galtetik ere babestu gaitu, berakatzak. Egia ardurako 60 joan tezkigula bestaldera. Berdintzera egin du markagailuak, ea horri eusten dio zuen, Ainara eta Peio. Guazten denpora, zein da berbereen berezko hizkuntza? Berebera. Bai. Larraitz, Itxaso, denpora, zenbat izki ditu kukurrukuka hitzak? 12. 11. Zein Europako herrialdek du te kontsumo handiena buruko? Ingalaterrak. Turkiak. Ze kolore erabiltzen da bularreko minbizteren kontrako borroka islatzeko? Oso ondo. Eta orain begira. Ia berdin duta markagailuak aldea beste aldean komodina dutelako. Ainara Peio, horrendik ere asko falta da eta eutxi puntuei. Guazten, denpora, nola esaten zaio euskaraz Amanita Cesarea perretxiko preziatuari? Paso. Gorringoa, ze azok egun ospatzen da Urretxun eta Zumarragan abenduaren 13an? Santo Tomas. Santa Lucia, zer da Ipar Euskal Herriko ikastolen elkartearen ikurra? Zehaska. Lauburua da, zerren botile irakitzen dute txirrindulariek podiumean? Champaña. Oso ondo. 74 puntu, Puntuei eutxe egin berzaiela. Bizkor erantzun, paso egiteko ada ere bizkor ebili. Aldea berriz ere, Larraitzek eta Itxasok, eta komodina ere badaukazue. Guazen eskak, denpora, zein da lana bilatzeko euskarazko atariaren izena? Lanbila. Lantzarean, nola du izena Uztapide bertsolariaren oihartzungo etxeak? Komodina. Uztapide. Baina komodina, esan dagoa erabiltzeko dagota. Erabili duzue, eta horrendik ere aldea, mantenduta, 35 segundo ariketa burutzeko. Ainara Peio, punturi galdu gabe, bizkor Guazen, ebili. denpora, zein roletan parte hartzen du Ziaren Beitak Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusian? Jartzailea. Oso ondo. Larraitz, Itxaso, denpora, euskarazko lukainka hitzak zein hizkuntzatan du jatorria? Gaztelanian. Latinean, nola dute izena euskal dantzariek gonaren azpian jasten dituzten galtzek? Pololoak. Oso ondo.
pololoi esker. Geratu da demora, 18 segundo besterik ez? Baina gauzak asko aldatu litezke, beraz, ea zuzen erantzuten dugun. Denpora, ze hiritan aritu da azken 50 urteetan filmak ematen Kresala Zinekluba? Donostian. Oso ondo? Larraitz, itxaso denpora. Zein izenekin da ezaguna Santi Antero magiaren munduan? Txan magoa. Oso ondo? Artxila mortxila, haze truko egin dugun, denbora geratuta, sokan norabidez aldatu, eta lana Ainara eta Peiorentzat orain. Denpora, ze izenez da ezaguna Juan Luis Pérez Michelena berako abeslaria? Txinparta. Peti, nola du izena Iruñeko euskal inauteri urbanoak? Jakin bat egiten azkena ere, baina denboraz kanpo eta denbora bukatu denerako Larraitzek eta Itxasok 229 puntu, Ainarak eta Peiok 130. Ondo! Baina ze bitalde zoragarri, ze ikuskizun ematen diguzuen Ainara Peio. Gaur ez da posible izango, finalea zailkatzie, baina ze bikote pare derra osatzen zuien, ze lehiakide honak zarien, urrengo diluzten eskaltera bat. Eskerrik asko. Finalera beste behin, eta gaur bai, alde pizka bat gehiagorekin, eta lanak lasaiago egin da, Larraitz eta Itxaso. Sokatira pausatuago izan delako. Pausatuago, aurrekoak baino, zuentzat. Oida. Lasaiago, ez da? Bai, baina lasaixe inoiz, Lasai sekula ez. Lasaiago, baina lasai sekula ez. Lanak ondo eginda, 229 puntu, euro bilakatuta. Aurrekoi gehituta ia, 1.234 euro badira irabazitakoak. Bat, 2, 3 eta 4, so, eskilara polita. Baina gehiago nahi dute, eta gehiago daukagu zakuan gaur jokoan hain zuzen, 3.800 eta 59 euro. 3.800 euro. Kontuz. Musikarekin, ospatu genezake, zaku eskuratuta. Musika zale? Bai. Gaur egungo musika taldeen jarraitzaile? Ni 80. hamarkadan geratu nintzen. Ia zer egingo dugun gaur egungo musika taldekin egingo dugu jolas, bakoitzaren jaioterriarekin egin zuzen be. Zakuaren bilagoaz. Eta ere muak. Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaia. Musika talde hauek Nafarrak, Gipuzkoarrak edo Bizkaitarrak diren. Asmatu beharko duzue. Vale. Ezagunak izan bajako. Eta taldeak? Thatchers. Thatchers. Bai? Borduen, arrasateko esan, bai? Gata digutela, taldeko guztiak, baina. Baina urte. Nuen esango zaukezu. Nik inon, ezkeztoketi egin, baina urte nik jatzu. Hementxe, Gipuzkoa. Gipuzkoan, jarriko dugu Thatchers taldea. Gure ingutua. Bai, ondo. Bulego. Bulego bai da Gipuzkoarra. Esango neuke. Bai, bulego bai Gipuzkoa. Bai, badakite. Bai, niurtu goierri ero, nik izango neuke behintze bulego Gipuzkoa. Bai. Gipuzkoan, jarri dugu bulego taldea. Esan nahi txega taldea ebentzen. J. Martina. Ai, ama, J. Martina. Nongo taldea da? Nafarra, Gipuzkoarra, Bizkaitarra. Zer jarriko, Nafarroan ero Bizkaian. Ero Gipuzkoan, gure lekuen J. Martina. Gaztiak barka digutela, gure semiak be esango da bie, baina. Chill Mafia. Bale, hau Nafarran. Honen Nafarran, bai. Hori behintzet. Nafarroan, jarriko dugu Chill Mafia. Nik ezautzen duten bakarra, eta bulego. Urrengo taldea. Ibilbedi. Ibilbedi. Zer. Nungo zozu Bizkaian? Venga. Bizkaian. Jarri dugu Neomak. Hone Gipuzkoan. Bai, bi arrasateko edia. Bai. Gipuzkoan. Zorginak ondorengoak. Bai. Belako. Bizkaia. Bai. Bizkaia. Zalantzarik ez. Bai. Bueno, sartu ditugu. Zazpi talde. Gaur egungo euskal musikaren ikuspegian ezinbestekoak direnak. Hemen segongo da nire lagun irrati saioko kidea zer zauz aguantatzen, ez da? Oso onak talde guztiak ere. Bai. Baina... Izango dira, seguro. Batzuk
bueno, batzuk. Batzuk zalantza barik. Batzu Bai, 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 Neomak hombre. oso onak eta belako. Belako be bai, Asko hori miresten da. ditut, Entzunde eta jakin baita Bai. txil mafia be, nik uste dut be ondo. Bulego entzuten da, astean jartzen duzu, bastante eta. Bai. Belako zalantza barik, Bai, Bizkaian, erantzun didazue zuzenien eta ikusita? bai, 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 bai. Ze talde, zuzenien? Buah, Bizkaitarrak? mungikoak, mungin badelako Belako izeneko auzo batan entzeatzen dute, hortik taldearen izena. Belako. Neomak, Gipuzkoa, zalantza barik. Bi arrasateko edie. Claro. Gipuzkoa, Neomak? Oso ondo. Sorginak ere aipatu dituzuelako. Arrasate bai, Zarauz, Deba, Zizurkil eta Astea sutik datoz kideak. Txil mafia Nafarroan, kokatu dugu, bai? Bai. Izango nuke bai. Aldarrikatu dutelako Iruñea, Arrotxape auzo ere bai. Bai, bai. Bulego, Gipuzkoan jarri dugu. Bueno, nik oso zigur esan dut hori, baina. Bulego taldea Gipuzkoarrak? Oso ondo. Trukakia. Venga, igual. Askoitiarrak, bulego taldekoak. Venga, Bulego arrakasta izaten ari den Esaniko taldea. biherren kokatu. Eta ederra guztiak Sí, herrikideak direla, bai. adina zerrenetako kideak, ez baina herrikideak. Thatchers, J. Martina, ibilbegi. Aldatuko dugu baten bat? Erabiliko Bai, dugu, igual, trukakia? Venga, Larraitze dino J. Martina igual Nafarroa izan lekela. bai. Bai. Venga, baina, hola, ez... Erabiltziarren, Ez que irizpide handi bai. Ez dakit. Zer egingo dugu? Ero itxiko dagoenetan. Ni, Bastakit. Ez que ez dago idea, ipez. Dagoenetan. Itxi. Venga, dagoenetan itxiko. Jakin barik, eske bakarrik. Dagoenetan itxiko. Bortxe, utziko dugu. J. Martina. Izan dugu tentazioa. Aldatzeko ere muz. Bizkaian ondo? Bai. Ondo, aldatu nahi zenuten Nafarroara igual J entzun duzuelako. Ez dakit, Ez zuzer ikusirik, noski. Popa eta elektronika uzartzen dituen taldea delako. Gaztenen artean, arrakasta gehien duen taldetako bat. J. Martina. J. Martina, ondo. Ezinbesteko beste izenetako bat, Thatchers, Antxon. Guau. Oso fanzak, Bai, Thatcher. Thatchers. Gipuzkoarrak? Nafarrak, biak. Nafarrako taldeak. Baina polita izan da gaurko finala ere, polita pilatu da daukazuen diruko purua ere, bat bi hiru eta lau, 1.234 euro, eta miluzeko talde honetako parte izaten jarraitzeko aukera ere, bai. Eta, aiba, Ozen? gora euskal musika, lehen, oran,